Kaixo eta ongitorri guztioi datuetatik tirakasaioaren atal berri batera. Atal berria, eta oraingo honetan berezia ere baitartek egin ohi dugun moduan, saretzen ekimenaren baitakoa izango delako gaurko programa EITBek eta tokikon barruko euskarazko toki hedabidek batera egiten duten ekimenaren baitan hain zuzen ere. Zazpireun eta 51 horixe da Kulturklik atariaren arabera debagoienean 2024an antolatutako kultura ekitaldien kopurua. Eusko Jaurlaritzak bultzatuta lurraldeko kultura programazioa jasotzen duen plataforma da Kulturklik eta bertako datuak aztertuko ditugu gaurko saioan zehar. Zenbat egiten dira herri bakoitzean, zelakoak dira zein hizkuntzatan ze motatako kultura ekitaldiak, horiei emango diegu erantzuna gaurko saioan zehar. Antolatu beraz, ikusi dugun moduan, antolatzen dira, baina gero badugu bertara joateko ohiturarik. Baduzu herrian antolatzen diren kultura ekitaldietara joateko ohiturarik? Ni justo olarako jai batzordean sartu naiz aurten, eta basikamente kultura ekitaldian hori bakarrik, bestela ez dako tinungo itxurari fateko beste inoa, Eta zergatik ez zara animatzen olakoetan kontzertuak antolatzen direnean, edo beste antolatzen denean batzuetan gerturatzeko? Iresan motzut ez dakit, igual da gauza proba emiakoenera baina ez dakota ohitura askorik, baina iresan motzut ez dakit, proba emiakoenera iresan motzut. Noizian behin bai. Eta nolakoetara joaten zara? Pitxuma jareta dakot, baina askotan zinera fan izan naiz. Gero, betiko auzoko gaixetara, jai ofizialak, herri mailan be, betiko gaixea, korpusa edo lakoak, kontzertun bat noizian behin, eta hola. Bai, zineklubera, eta gero zela da, Dukeko parkian iten dia zen oina asteazkenero musika, baina bestela, ganbara eta alako musika ekitaldia be guzti egin. Oraintxe bertan ez naiz hemen bizi, baina lehen batxiergoan eta noenean bai, orokorrean bai. Nolakoetara batez ere? Adibidez kontzertuak, oinatiko jaixetako kontzertutara bai, eta txorimaluak ez dakit kultura ekitaldiak izan baina bai, txikinen. Bai, orokorrean badakot itxuria bai. Eta nolakoetara batez ere? Ez dakit, orokorrean danetara, gisa oinatzen auzoko gaixekin eta kultura ekitaldi nahiko txo, gero kulturetxan antolatu izan dian gauzetara befan izan naiz, orokorrean ez dakit, orokorrean kulturakin lotuta duzen gauzanak aldotena bintzen fan egin naiz. Ixa esan ez da naiz zola asko fateko ala diken dian horako planeta ixa esan. Eta zergatik ez zara joaten? Beste opzio batzuk agotelako adibidez, jatea gimnasiora eta beste hobi batzuk ixa esan, hori da. Bagoazen, gaurko lehenengo datuetan murgiltzera Kulturkliken arabera, ia 20.000 kultura ekitaldi egin ziren 2024an, Gipuzkoan, Araban eta Bizkaian. Zehatzago esateko 19.942 izan ziren denera. Datuak lurraldek aztertuz, biztanleriaren araberako izan zen antolatutako kopurua. Gehien Bizkaian, gutxien Araban, eta tartean Gipuzkoan, gutxi batzuk, 39 online egin ziren. Ikusten dituzuen datuekin jabetuko zineten baina Bizkaian eta Gipuzkoan kultur ekitaldien kopuruan ez dagoela hain alde handia. Izan ere, 1000 biztanleko zenbat kultura ekitaldi antolatu ziren aztertu ezkero, aurretik aipatutako sailkapena erabat aldatuko litzateke. Euskal Autonomia Erkidegoan 1000 biztanleko 9 ekitaldi antolatu ziren 2024an. Bizkaia bataz besteko horren azpitik geratuko litzake 1000 biztanleko 7,5 ekitaldirekin. Araba izango litzateke bigarrena ia 10 ekitaldirekin, eta kasu honetan Gipuzkoan nagusituko litzateke 11 ekitaldi pasatxorekin. Beraz, Kulturkliken arabera esan daiteke Gipuzkoa dela proportzioan ekitaldi gehien antolatzen diren lurraldea. Erkidegoan antolatutako ekitaldiak baina nolakoak izan ziren? Bairutik ia bat, 132 musika kontzertuak izan ziren, 121,3 antzerki emanaldiak eta 11,8 ikusentzunezkoen proiekzioak. Gero etorriko lirateke esaterako, dantzarekin edo erakusketekin edo hitzaldi zein jardunaldiekin lotutako ekitaldiak.
Kontzertuak nagusi beraz, kultur ekitaldien artean eta hain zuzen ere, kontzertu masiboez eta sold out fenomenoaz hitz egingo digu gure gaurko lehenengo adituak. Jon Urzelaida bera, fisikaria eta soziologoa, eta musika jaialdiek Euskal Herrian izan duten egitekoa aztertzen duen Sufestak saiakeraren egilea da bera. Badirudi, COVID-aren ostean gertatu da gauza dela, edo hor indartu da pila bat ikuskizun handien sukarra hau, ez? Eta hor zer dagoen, nik uste gauza asko, elementu bat baina gehiago, elementu batekin ezin daitekeen azaldu, ez? Batetik badago, nik uste askotan egozten zaizkie sare sozialei, ez, gaitz guztiak, eta agian hori ez da egokia, baina badago sare sozialen denboran eta egiteko molden zera bat, ez? Ondorio bat, dena da oso azkarra, dena da oso handia, dena da ez dakit, azkar iraungitzen da, baina era berean mundu guztia une jakin batean gauza berari begirari da. Ez du galdu nahi, han egon nahi du, hori badago. Gero badago baita ere kultura geroz eta gehiago bilakatzen ari dela kontsumorako gauza bat, ez? Ikuskizun huts bat, nolabait esateagatik. Daude ikuskizunak, badago eskaintza bat, eta zu bazoaz, eta konsumitzen duzu, eta bazoaz etxera berriz, ez? Eta geroz eta gehiago gainera horretarako diseinatutako areto handietan, ez? Eta, bueno, hori badago, ez dakit. Horiek bakarrik ez dira elementuak, gero ere badago egia da botere metaketa bat eta industria bat non zirkuito handi horren partez zaren ala bestela badirudien ez daukazula tokirik, ez? Eta derrigorrez gurpil horretan sartu behar daukazu, eta kontzertu handiak eskaini, eta jaialdi handietan aritu, eta ez bazara zirkuito horretan sartzen badirudi zaila duzula, ez, hogei bidea izatea. Eta hori bada pixka gizarte osoan gertatzen den zerbait, ez? Pixka bat klase ertainaren desgarpen moduko bat, eta erraldoiak, eta herrixea. Eta erraldoi horiek ere, aldutena egiten, ez? Gehiago da irudi bat, handitasun horrena, baina benetan artistek ez dut uste aparretan daudenik oraintxe bertan, ez? Hor nik uste hor dago gakoetako bat, eta pixka bat eztabaida horretara bideratu beharko genukela ere, ez? Gauza bada konsumo ereduak eta norberak zer bilatzen duen, eta, ez dakit zertara ohituta gauden, eta nola gabiltzen, gizarte moduan eta norbanako moduan, baina beste gauza administrazio publikoak zertara bideratzen duen denon diru hori, ez? Eta egia da, kultura, orokorrean, kultura dagoela bideratuta oso turismoarekin oso lotuta dauden ekintzetara, de la musika, de la kirola, de la gastronomia, nahi den esparru hartu gaur egun Euskal Herrian eta orokorrean turismoarekin oso lotuta dagoen zerbait da. Eta musikaren industria azken finean ulertzen da horretarako bitarteko moduan, ez soilik, baina asko kultura orokorrean asko bideratzen da horretara, ez. Eta gero baita ere badago, nik uste miopia bat ere, esango nuke hor askotan ulertzen dela administrazioak, gero ez da gehiago ari dela ulertzen kultura soilik termino industrialetan, ez? Eta adibidez, txosnei tiket bai eskatzeak, edo traba burokratiko gerozta handiagoak, edo alakoek pixka bat galtzen dutela, adierazten dutela pixka bat ikuspegia galtzen ari dena zer den kultura. Kultura industriala, industria kulturala beharrezkoa da, industria kultural indartsu bat behar dugu, ados egon naiteke horrekin, baina ez da hori soilik eta nekez izango da hori soilik kultura osasuntsu bat baldin badaukagu, ez? Euskal Herrian kultura amateur eta herritik herriarentzat egindako kultura sare nahiko osasuntsu bat mantentzen da oraindik, ohitura eta inertzia indartsu bat badago, eta ezinbestekoa da, ez? Eta pixka bat dena soilik merkatu terminoetan ulertzeak, uste onurarik bat ere egiten digunik, eta gero ez da gehiago horretara goazela iruditzen zait, ez? Eta uste horri bueltatzen marko geniokela. Eta era berean esango nuke, politika kulturalak ez daudela inondik inorare artisten baldintzetara antolatuak, soilik esandako ekitaldi handiak sustatzera, ikusgarritasuna, mapan jartzeren mantra hori, ez?
Eta bere sortzaileak, hor tokia topatzen badute, behondeila, baina ez da beraientzako diseinatutako zera bat, antolakuntza bat. Esan dugu beraz, 751 kultura ekitaldia antolatu zirela iaz Debagoienean, eta berehala sakonduko dugu kopuru horretan. Baina Oñati aldean adibidez, uste dute nahikoa ekitaldia antolatzen direla herrian, eta badute kultura ekitaldiak tarteko beste herri batzuetara joateko ohiturarik? Uste duzu nahikoa kultura ekitaldia antolatzen direla zure herrian? Nik uste baietz, gaina Oñati da herri bat beti dagoena aldanetatik mugimentua eta hola, kontzertuak antolaketako eta autobusak antolaketako, beste herri batzutako bateko eta hola, eta bai, beti mugimentu asko ikusten dut nibentzat, eta hori gaina nien naizela baten asko. Osea, baten bat pertsona enterauta dagoenean, nik uste dut mugimentu asko egon lekela. Nik uste dut baietz, bai. Batzutan inkluso bik koinzidiu eta jakin bez batea bestea fan. Bueno, ez dago geizki, hombre, geixauin leki, baina ondo. Bai, nik uste dut baietz. Gainera oin udan gutxi gora bera astebururo auzo bateko jaixak diala eta beti egoten da zerbait antolatuta. Bai, inkluso batzutan larrei ere aukeratu inbiozulako zeinitara fan, baina bai, uste dut Oñatin ez dagoela gabeziarik horreriako gizionez. Ez da geik, eixa esan oso jarrikia, baina zangoneke batzuk iken diara. En plan, ointara gutxi kultura diferentieri eta indiako uste gozela plazanta hori eta bizasean bastante iken diala uste dut, baina seguro. Eta joaten zara zure herritik kanpora antolatzen diren kultura ekitaldietara, hau da, kontzertuetara eta beste? Nik ez dago dela ohitura hundirik dagoela, enaiz oso salia baita kontzertuan, gehien bat normalian hemen gure inguruan apun kontzertuak eta gotzen dira, baina ni normalian enaiz baten olako kontzertu dara. Bai, eixo esan motzut, justo juerriak lotuta dagoelako, beste herri batzutara jueran kuadriakoak egin eta baina kultura ekitaldi jara hola antolatuta eta hola, nire kuadrian nire inguruan baina ni askorik ez eixo esan motzut. Baita, igual kontzertuak gehien bat edo beste herriko jai batzuk, holako gauzak. Ez oso gutxi. Marioneta Bergaran, hori antzerkia Ibarren, baina ez asko ez, nahikoa. Egia esan asko ez, baina noiz baitika adibidez Bilboko jaixetan eda bai faten naiz, udan. Bai, orokorrean gehien bat Bilbon eta hola, amizien izilako, eta egisa ondoko herrixetan zehose oso interesantia bat dauen mobiten garela. Keba, hori ez, egisa esan ez, enez asko fatekoa. Goazen Debagoieneko datuekin. 2024an, esan dugun moduan, 751 kultura ekitaldia egin ziren gurean eta horrek esan gura du, 1000 biztanleko 11 antolatu zirela Gipuzkoako batazbestekoaren oso parekoa den kopurua. Gipuzkoako eskualdeak kontutan hartuz, kopuru absolututan, ekitaldi gehien antolatzen diren eskualdeen artean dago Debagoiena, Donostialdearen eta Urola Kostaren ostean. Kultura ekitaldien izaerari begira jarrita, Debagoienean EAEko joera berdina topatuko dugu. Gehien egin zirenak kontzertuak izan ziren 303 guztira ekitaldien 140 inguru. Antzerkiaren bueltakoak 157 izan ziren 121aren bueltan eta ikusentzunezkoen proiekzioak 114 denera. Herri dagokienez Arrasaten antolatu zen ekitaldi gehien kulturklikeen arabera 208 denera. Nahiz eta 197 ekitaldirekin Bergara etzen oso urrun ibili. Oñatin aldiz, kulturarekin lotutako 157 ekitaldiz gozatzeko aukera izan zeniaz. Eta ikusten duzuen moduan, gainerako herrietan biztanle kopurua eta antolatutako ekitaldi kopurua nahiko pareko doaz, nahiz eta bitxikeriarik ere baden. Aramaioen esaterako, Antzolan baino ekitaldi gehiago antolatu ziren, nahiz eta Antzolan jende gehiago bizi. Euskal Autonomia Erkidegoko udalerrien artean, Arrasate 12garrena da kultura ekitaldien kopuruan, Bergara 15garrena eta Oñati 23garrena. Debagoieneko datu orokorretan esan dugu kontzertuak direla kultura ekitaldi ohikoenak eta horixe bera errepikatzen da datuak herriz herri aztertzen baditugu, baina ez da herri guztetan gauza bera gertatzen.
Aretxabaletan adibidez, kulturkliken arabera antzerki emanaldiak izan ziren ekitaldi ugarienak Lehintz Gatzagan aldiz, dantzarekin lotutako ekitaldi bat, antzerkiarekin lotutako bat eta bestelako hirugarren ekitaldi bat izan ziren herrian antolatutako hirurak. Kultur ekitaldiak antolatu baina nork antolatzen ditu, kasu askotan erakunde publikoak udalak dira antolatzen dituztenak, baina badira bestelako eragileak ere herritarrez osatutako eragileak. Horixe da esaterako Bergarako Zinema On Zineklubaren eta Arrasateko Kultur Ostegunak kontzertu sortaren kasua. Kasu horietan herritarrak eurak direlako antolatzaile lanetan ibiltzen direnak. Eta horietako hainbat kiderekin egon da Goiatz Arana baita Josu Zubia kulturgile oinatiarrarekin ere. Iker Barandiaran, 15 urte aurten kultur ostegunak antolatzen dituzuela, astebarruko hutsunea betetzeko, astebarruko kultura eskaintza osatzeko helburuarekin ekin zenioten, lortu duzue helburua? Bueno, ni beti izaten dugu gaztetxien funtzionamendua eta kultura funtzionamendua izaten dela nahiko gora beratxoa. Guazi ginean, apostu batekin, jakina, Arrasaten kultura eskaintza gehiago eskaintzia, orduan oso gutxi euen, eta hasi ginen publiko eskasakin, oso jente gutxikin, 15 urte die. Gero ja joan zen igotzen, lortu genitxun kopuru batzuk sinesgaitzak, gure ustez, eta gero torri zen pandemia. Eta berriz oitxurak aldatu ziren. Orduan, lortzen dut tamainan referente da, kultur ostegunak referente die, Euskal Herrixen, egisa da, kultura ez dela izen inoiz oso jente gaztiaren eskaintza, ezta? Eta egin jo alegin batzuk, gaztiak erakartzeko, baina nahiko zaila da. Baina, gero jarraitzen dugu gero funtzionamenduakin. Gero egisa da, dauzela gaur egun musika talde asko, joten da benak 20 minutu bakarrik. Asko, Eta horrek dauzo itxuta joten igual 4 bat talde batera, ez bakarri bat, gure proposamena da normalin bat eta ordu bete inguru, ezta? Eta eskaintzak jasotzen dituzuela esan duzu? Eskaintzak ugari. Ez dakit zenbat kontzertu itxegin txugun temporada bakoitzeko, izango dien 30 ero hor ibiltzen da, 30 inguru, eta ez dakit ez dugu zenbat eskaintza jasotzen duen, baina da hori bider ez dakit zenbat. Eta publikoa nahiko finkoa da? Bada nahiko finkoa. Ez dakit esaten kopuru bat, baina badaukagu kopuru bat, astero etortzen dana, berdin da zer dauen, eta gero ja gu badakigo, segun zer dauen igual Elorrixotik etorriko die, Eibarretik etorriko die, badau, jente fijoa, Oñatitik gero eta jente gehiago etortzen hasi da. Bataz beste, gutxi gora bera Iker, zenbat lagun elkartzen zarete kontzertuko? Bueno, oin dela gutxi egin jo aurreko temporadako bataz bestekoa eta 110 izen da. Bataz bestekoa. Eta sarreraren prezioa beti berdina da? Lehen izen esan luzaroen 5 euro, baina pandemia garaien lortu ginen esan guro, gu gara gaztetxean erabiltzaile batzuk, eta gure sarreran prezioak eta asanbladan adosten di, gaztetxeko asanbladan. Orduan proposamena egin ginen 7 igotzeko, eta momentu 7 dauko. Nire ustez kultura doain eskaintzia, epe ertainera luzera txarrau da, jentiak ez da baloratzen. Eta kultura izetia, erdazaten da moduen, asekible dan ondako, nik uste dut mesedegarria dela, jentiak oitxu deixen kulturak badaukola bere kostia eta bere lan atzien, eta artistak balorauta izateko. Iker Barandiaran, eskerrik asko. Eskerrik asko, zu bai. Josu Zubia, kaixo. Kaixo. Paiazo, mago, antzezle, ekoizle, ezinbestean, dibertsifikazioa? Alabiarrez, bai, esango neke, tamalez eta eskerrak horri hainbat gauza inal izan dutela. Akaso, batzutan, zera batzutan sakonketako denpora gehiago eskertuko neke, baina, bai, kulturatik biziteko eta, horre dakarren danaz bizi ahal izateko gauza asko behar dira bai. Eta sortze prozesua, plazak betetzea, zer kostatzen da gehien? Kostatzen dana da, geure esku ez dagoen hori. Hau da, sortzia, guretzat samurrena da, ideiak eukitia, hori dana guretako samurra da. Gero gure esku ez dagoen hori, dala plazak lortzia ikuskizunak ina ahal izateko lekutara joatia, hori benetan zaila da. Eta kasu, Potxetalotxen kasuan 10 urte daroiagu, eta izan da lan nekezena askoatik, eta bai, nekezena. 10 bat urte bai horretan. Eta esker txarrekoena, baita ere. Zergaitik diozu hori? Sartzen dozun ordu kopurua ez dalako gero emaitzetan islatzen. Urriñotik ez.
Eta igartzen duzue aldaketarik publikoaren aldetik, kultura kontsumitzerako orduan? Hori, alde batetik, bitu aldaketa bat, bai. Ekitaldia handixetara, gero eta jende gehiago faten da, eta ekitaldi txikitara gero eta gutxi. Eta ez dakit, igual hor, hausnarketa bat inbiarra dau, zela helburu batzuk markau, eta hor inguruan, eta hor inguruko erabakisak hartu eta egin. Ez programazioa bakarrik, baizik eta transmisioana, ikerketana, sormenana, ekosistema oso bat dau. Eta bada zuentzako urteko sasoiren bat bestea baino hobea oparoa denik? Ez, akaso izan lizke gabonak, baina hori danetan moura, eta hemen ez dakit gonbidatu programatzaileak, urtia oso luzia dela. Eta ez daku zertan karnabaletan, gabonetan, jaiin, badauz beste bizitza behospatu behar da bere hortan, ez da? Ez dauzetan sasoi konkretu baten alako festa bat montatu, askotan gu paiasuak izaten garen ez, eta dantza eta egiten dugunez, ala, ze festa dau, benga, hemen paiasuak. Dapen ere bazabiltza. Iruditzen zaizu antzerkigintza beste arte adierazpen batzuk adina hartzen dela kontuan? Askotan bai, eta ez, hau da, erantzun zaila da. Alde batetik, antzerkisak bere hortan dako, bere ezaugarriak bere kontra. Hau da, leku konkretu batera joan behar zara, ordu konkretu baten, isilik egon behar zara, adi, eta utzi behar duzu zure buruak gurutza desan hori. Hori, musikan, adibidez, askoz lehen hau aieien zara horra, hau da, egon zeke beste kontu batera, kontzertu batera joatia asko samurraua da, beste ezaugarri batzu dako horrek. Baina, egisa da, bai udaletxetatik, bai elkartetatik esfortzu handiz egiten dela, antzerkisari behari garrantzia muteko, eta askotan horregatik egin behar delako, naiz eta inguruniak asko ez lagundu, antzerkisa hor dau. Preparau bariko eremu baten, preparau bariko herri batentzat. Orduan hor badau, buelta muteko motibo bat. Bai oso zubia, eskerrik asko. Zeueri. Marina Gaiastegi eta Inigo Garitano, kaixo. Seigarren urtea duzu hau, zinema on, zineklubarekin. Pentsatzen zenutena modukoa dabil izaten egindako ibilbidea? Nik uste baiet, azkenian ez dakit, gure helburua zen Bergaran zine eskaintza, kasontan zine eskaintza berri bat berreskuratzea, lehen egon zana eta aurtaskoan ja desagertutakoa, eta hori lortu da, azkenean azkenengo 6 urteetan, Bergaran aukera dago astegunean pelikula on bat ikusteko aukera. Sala on baten, sala ilun baten, eta hori ez da gutxi. Zinekluba, alternatiboa, erreibindikatzailea izaten da beti, ala ez ezinbestean. Zer bilatzen duzu apur bat ekartzen dituzuen filmen, dokumentalen bitartez? Nik uste dut, azkenean gure errebindikazio nagusia beti izan dela jatorrizko hizkuntza gure ardatza zen, ez? Gure minimo bat zen, derrigorri izatea holan. Eta hori lortu dugu, errebindikatiboa, guk nahi dutzau, zine komertzialaz aparte, existitzen den beste zinema horrei, ate bat ireki eta aukera bat eman, ez? Zein da zuen publikoa? Nik uste lortu dela publiko nahiko estable bat lortzea, eta gutxi gora bera badarimen, takit, 40-50 pertsona inguru, astero etortzen dianak. Pelikula bat izan edo beste bat. Eta gero, dago beste talde bat, o beste publiko bat, pelikulian arabera hurbiltzen dana. Pelikulan tematika dalako, tematikan arabera, edo zuzendaritza dalako, edo, pelikulan araberako gora bera bat egoten da. Baina publikoa bestela nahiko egonkorra, nahiko establia da. Eta egisa esan, nik uste dut ikuskizun askotan pasatzen da moduan, gehiengoa emakumea dira, hori egisa da. Emakumea,
eta adinabe, ja pertsona helduak dira. Hori da, dagoen, nik uste dut, ez zineklubeko kontua ez da, hori da, nik uste dut, sinema salatan ikustean horren ezaugarritako bada, jende gaztia ez da torrela, jende oso gaztia ez da tortzen. Egiten duzu, zuen erara alegina, ez da, alden kasuetan, egileak eurak ere zuen eragon bidatuz. Hori gartzen da, tiratzen du horrek? Bai. Horre egon izan die pelikula batzuk, lehenengoa izan zen Eloio. Hori da. Eta Gaztelurrutia etorri zan. Eta gero, Paul Urquijo etorri danean, edo Estivaliz 20.000 especies de abejas bebai. Hori da. Marina Lameiro etorri zanean bebai. Holan egon die kasu konkretu batzuk, kolia zegoela kanpoan bebai. Eta zein da aurrera begirako asmoa? Gure asmoa jarraitzia da, printzipioz pixkat norabide horretan. Jakin da, ez dela erreza, ez dela gainera hemengo kontu bat. Hori da, toki guztietan gizartean dagoen egoera bada. Gaur egun beste modu baten ikusten dira pelikulak eta plataformak eta beste medio batzuk eta beste, ondiokan badago publiko bat, holako toki baten bazin ikusi nahi dugunok. Eta gu gara batzuk eta hemen etortzen diren beste batzuk. Eskerrik asko bioi. Azken datu sorta bat segidan, baina horietan sartu horretik, beste galdera bat oinatiko kaletan egin duguna. Kultura ekitaldi batera joateko orduan, hizkuntzari zein garrantzia ematen diogu? Hizkuntzari ze garrantzia ematen diozu kultura ekitaldi batera joan ala ez erabakitzeko orduan? Hizkuntzari hola gehien bat gure entornoan euskara izatea, beste hola inungo rekisitorik, ez beteteko. Bakarrik euskara izatea eta jazta. Importantzia hundiri betxaten muten, igual. Igual euskaraz dianak bezaiaketan nahi izuz, horretia faten, baina besta gitz. Orokoren ez asko fijaiten egitza esan. Musika denez, horrez dago hizkuntza berezirik, baina bezala nahiago dute euskaraz da hobeto. Niri pertsonalki kontzertuak, musika eta olakoak ingelesez entzuten dut, baina edozein hizkuntzetan adut entzun. Baina beti ondo egoten da euskerak errepresentazioa apur bat eukitia, olako gauzetan. Eguneko eguna euskeraz konsumitia gustatzen txanderi, normalen erderaz edo, espainolez edo inglesez enez faten, eta netako hizkuntzia importantiena, euskerazko ekitaldizak besten txut eta horretara faten ez. Hizkuntzia? Hori bai importantia, bastante importantia. Euskarazko baldin badia bastante hobeto izan, ze pententzia hemengo kulturia eta hemengo kulturiari garrantzia mumitxakola ez, eta hemengo euskeria, hemengo oiturak eta importantia mutin xabintzat euskaraz izaten badia, hori bai. Debagoinean egin ziren kultura ekitaldien ia erdia euskaraz izan ziren 2024an. Hala, kulturkilkeen arabera, ia 145 izan ziren euskaraz, ia 127 gazteleraz eta 114 inguru elebitan. Gainerakoak beste hizkuntza batean izan ziren edo ez dago horien inguruko daturik. Hortaz, pentsatzekoa da horietako hainbat euskaraz ere izango zirela. Eta azken galdera bati erantzuna, zein da gure bailaran urtaro kulturalena? Baudazkena, 221 ekitaldi egin ziren urtaro horretan 2024an. Gutxien aldiz, udan 156 ekitaldirekin. Kultur ekitaldiekin lotutako hainbat aspektutan jarri dugu fokua gaurko saioan zehar, baina azken aldaera bati ere erreparatu nahiko genioke generoari. Izan ere, kulturklikek ez du generoaren inguruko daturik ematen, baina Euskal Herrian egin dira horrekin lotutako hainbat azterlan. Euskal kulturaren eragiletza masterraren baitan, Oli Artola eta Jone Espositok egindako ikerketa da horietako bat. Bertan, 2024ko kontzertuetan emakumeak izandako presentzia aztertzen dute datuekin, eta Ines Osinaga bezalako musikarien testigantzak ere jasotzen dituzte. Eta ondorioa da, parekidetasunera bidean, oraindik ere asko dagoela egiteko. Ikuspuntu kuantitatibo batetik, guk aztertu ditugu, lagin ezberdinak hartu ditugu, Euskal Herriko holtza ezberdinetako programazioak aztertu ditugu. Programazio horiek dira 2024 urtean gure lanak irauntzun bitartean, esango dugu urtarriletik ekainera bitartean, eta baita ere kontzeptu ezberdinak edo antolatzeko modu ezberdinak hartu genitun
aztergai, igual programazio instituzionalagoak zianak udaletxe batekuak, kooperatiba txiki batek edo antolatzen ditzakenak, leku alternatiboak, pixkat horiek izan zian gure laginak, eta gero, hortik anatea duen ondorioa izan da emakumean presentzia ez dela jatzen 40%. Eta, itean laginketa hortan, emakumeen presentzia orokorra ez da 40% iristen, eta emakume soilez osatutako taldean presentzia ez da 10% iristen. Orduan, nahiko ondorio negatiboak dira, tristiak dira, hori da errealitatea. Gure azterketa honetan kontura gea, instituzio publikotan, administrazio publikoak antolatzen dituen ekintzatan, kontzertutan, kuota batzuk bete behar dira, eta kuota horiek dira nolabait emakumean presentzia bermatuko duen irizpide batzuk edo bete behar batzuk. Kuota horien emaitzak urte bukaeran azaltzeia txosten batzutan, eta esategue zenbat emakumek hartu den parte, ez dakize udaletxetako programazioan, ezta? Kontura hogea hor modu berdinean zenbatzeala emakume bat bakarrik daun taldean edo 5 emakumez osatutako taldeak. Eta guk zenbaketa mota hori irauli indeu, ze ez da erreala, ez dira zenbaki errealak. Emakume bakarra daun taldeak ezin du talde oso bat ordezkatu. 4 gizonekin baldin badago akonpainauta, ez? Orduan, zentzu hortan guk zenbatzeko modu ezberdin bat proposatu dugu eta sailkapen bat indeu emakumez osatutako taldeak, emakume baten proiektua, gizonez osatutako taldeak, gizon baten proiektua denak eta talde mistuan artean. Eta horregia gure ustez behintzat eman digun argazkia errealagoa izan da. Eta horrek erakutsi dizkigun zenbakiak ez dira berdinak izan, noski gutxillo da kopurua. Guk bergenun gure zenbaki hauei ahotsa eta gorputza jarriko zioen pertsonakin elkartzia, eta pertsona horiek zian Euskal Herriko emakume musikari ezberdinak, behaien errealitateak dialako, behaien bizipenak izan dialako, eta guk bagen ezkan hipotesi batzuk edo intuizio batzuk, azkenian ez gaude, ez gea aparteko mundu batian bizi, eta holtzatan ze pasatzean danok ikuste dugu, ez? Eta, pixkat hortikan hartu genuen gaia, egila da, bai eman zaiola arreta holtza gainean gertatzea nahi, rol, estereotipo, eta presio sozial hoiei, nola lehiatik bizi izan dian emakumeen arteko harreman hoiek holtza gainean, eta pixkat gaiak hoiek izan dira, baita ere harremana holtza osatzen gainontzeko agenteekin, teknikarikin, antolatzaileakin, programatzaileakin, pixkat hori dana, eta gero norbean nola sentitzean, ez? Pixkat hori izan da, heldu nahi izan dana, eta ondorio nagusia izan da, bada hola, errealitatea dana dela, eta bizipenak dana kontatzeuela. Eta gure zenbaki horiei ahotsa jarri dioenak behaiek izan dira esan deten bezala. Eta, pixkat adibidez, lehia hortatikan nola pasadian gaur egun aizpa izatea, ez? Harreman laguntasun, harremanak edo, behintzat, zerbait positiboa ateatzea hortik ez garai baten ematezulako, horregon bertzula olako talka bat edo zerbait, eta bi emakumek ezin zutela holtza konpartitu, eta gaur egun hori askotan gertatzea baita ere, ez da hori ere bazan behaiek aldarrikatze zuen zerbait, falta diala espazioak elkarbanatzeko, emakumeak elkarren artean topo egiteko holtza gainean eta kontzertutan, eta bar. Gero, industriakin harremana zein dan, ze kaotikoa dan eta ze desorekatua dan. Adibidiak, holtzan beste aldian dauden agente horiekin harremanetan, askotan paternalismotik gerturatziana, edo teknikariak nola, emateolako emakumeak ez dakigula alderdi tekniko bat kontrolatzen edo hortikan. Eta, holako anekdotatxuak eontzian edo baita ere kuotakin lotuta, ez? Kuotakin lotuta, gogoratzen naiz nola batek esatezun gustoko litzaiokela jakitia zein dan bere lekua, noiz dan bere lekua eta noiz aidan kuota hori betetzen. Asko, ikaragarri. Batez politika publikotatik, ez baldin bazaio atentzioa jartzen gai honi, benetan, kuotan kontu hori, izan laike berme bat, ez hizkuntzakin ere itea, Euskal Herriko beste txoko batzutan, euskaraz hainbeste hitziteztanetan edo, ez, normalizazioa ez danean hain orekatua, kuotak jartzeia baita ere, ez, euskal taldiak eramateko, eta egokilena izango litzateke kuotarik gabe berme horiek eotia emakumeak holtzan eoteko, baino arazoa ez da hor bakarrik, ez? Leheno aipatzen nun bezala, ekosistema osoa aldatu beharko genuke, benetan sustraietan da ona, begirada hori bermatzeko eta generuan zehar lerro hori bermatzeko.
Orduan nik uste gaur egun asko gelditze zaiola. Hementxe bukatuko dugu gure gaurko ibilbidea. Esan hori bai, gaurko gure datu guztiak eta gehiago, xehetasun gehiagorekin topatuko dituzuela goiena.eusen. Laster etorriko gara gu, zenbaki eta historio gehiagorekin, eta bien bitartean, gozatu kulturaz.